Pao Pao da sortu berri den enpresa bat, non enpresetan kudeatzen diren gastuen tiketak aurrera emateko sistema berri bat planteatzen dugu. Gaur egun tikeak kudeatzeko sistema oso manuala da, langileek esku sartzen dituzte tikeak beraien sistemetan edo Excel horrietan, eta guk planteatzen duguna da mugikorraren bitartez eta automatikoki tike horiek sisteman barneratzea. Ideia sortutan kasualidadez esan nuke. Gu elkartu ginean 3 ikaskide zerbait montatu nahi genuenak, geneukan barruko intriga hori edo, baina ez genukan ideiarik. Horren hasi ginen astean behin juntatzen, biltzen, eta poliki-poliki gu genuzkan taletasunak eta aman komunen jarriz, ikusi genuen bideak eramaten gindula mundu honetara, eta poliki-poliki joan ginen garatzen ideia hau forma ematen, eta enpresa honetan bukatu dugu. Orain arte denbora gehienak pasa dugu diseinu lanetan, jakiten bezero potentzialek ze funtzionale nahiko luketen, erabiltzaile aldetik nolako izan beharko lukeen aplikazioak, eskanerrak nola funtzionatu beharko lukeen, eta bar, eta bar. Eta momentu honetan eskanerra edo batzen dagoen zerbitzaria garatuta daukagu, bukatzen ari gara, proba batzuk falta zaizkigu bakarrik. Eta beste garapen batzutan mugikorreko aplikazioa garatzen, bezeroekin hitz egiten, ikusteko merkaturatzea nola izan daiteke. Pao Pao da Frantziako Polinesiako isla bateko kapitala. Frantziako Polinesia badago isla bat Morea izan duguna, eta bertako kapitala da Pao Pao. Eta aldi berean, Pao Pao esan nahi du bake digitala, da guk enpresei eman nahi dioguna. Badaude beste enpresa batzuk, Estatu Batuetan, Espainian ere bai badago enpresaren bat zerbitzu eskaintzen duna, baina funtzionalitateen mix hori desberdina da. Guk bai lortu duguna da benetan garrantzitsua den OCR edo eskaner hori potente izatea, eta konfiantza, irakurketan konfiantza benetan altua izatea, besteak baino altuago izatea. Nik beti esan izan dut, ikasle bezala, ikasi ditugula edukiak, kontzeptuak, erramintak, enpresaritzakin zer ikusi daukatenak, edo zuzendaritza estrategikoakin nire kasuan zer ikusi daukatenak, baina horietaz gain, eta nire ustez garrantzitsua gaudena, nire kasuan 5 urte haietan ikasi nuen taldean lana egiten, jarrera proaktibo bat garatzen, ez itxoitea gauzak zure gain erortzea, baizik eta zuk joan behar dezula gauzen bila, zuk nahi baldin baduzu zerbait montatu, proiektu bat montatu, zuk jakin behar dezu nun bilatu, ez zu proiektua zure gainera erriko. Baita ere lanean ondo egiten, lan hori ondo egiten jakitea, ez dakit perfekzionismoa behitu edo, baina bai detaileak zaintzea. Karrera osoan, enpresaritzako 5 urteetan, guk egin nintuen lantalde asko, 6 eta 3 pertsonako lantaldeak, asignatura guztitan esan genukenik. Izaten da oso kurso intensoa, baina horrek bali dizu entrenamendu forte bat bezala, gero lanean hasten zanean, lan merkatuan sartzen zanean, oso ondo manejatzen zalako taldean lan egiten. Baita ere garrantzi asko ematen zitzaion jendaurrean aurkezpenak egiteari, lotxak entzun duzu, badakizu egoera horiek nola manejatu, informazio iturriak begiratzen ikasi genuen.